Kaixo, egunon, orain hasiko dira bigarren partida. Lehen hasi dira tirado zuriekin eta unaspardo beltzekin, eta orain rolak aldatuko dituzte. Hasi nahi duzunean. Kaixo, egunon, orain hasiko dira bigarren partida. Lehen hasi dira tirado zuriekin eta unaspardo beltzekin, eta orain rolak aldatuko dituzte. Hasi nahi duzunean. Profesionalak iruditzen dira. Oso azkar mugitzen dute piezak. Bai. Orain nabaritzen da errelajatuak daudela. Igualito, habla un poco. Habla. Instrumento. Pardo mehatxatu du erregina. Orain Pardo jake egin du. Tirado defentatzen du erregeinarekin. Sigo mirando, espera. Markelek jake egin du dorrearekin. Markelek jake egin du.
Ez, baina kasu hor. Bakarrik altzuen mugimendu bat eta libratu da. Tirado. Nasek jake egin du. Espera. Jake. Nasek jake egin du. Partida honetan nivela nabaritzen da. Nasek beste jake egin du. Beste bat. Ugari gogoratu Pardonen bigarrenaldia dela semifinaletara llegatzeko. Tienes que hablar con él.
Hori da guanitu. Bai. Markel tiradorek koronatu nahi du. Markelek jake egin du. Jake eta Nasek koronatu du. Jake egin du eta erregearekin joan du erregea. Hori da. Pardo koronatu du. Ondo jolastuta, Pardo irabazi du bigarren que va tablas da Walid. Barkatu. Tablas izan da, Hau gau, ez? Ez, mate. Bai, izan da mate eta Barkatu. bigarren rondan Pardo irabazi du. Pentsatzen genuen, zuriak. bai, zuriak irabazita, 2-0. Zergatik izan da? Orain, 3 minutu barru bueltatuko gara, eta berri ikusiko gara. Agur!
della città largo. La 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 la. Presto, bottega che la magia, presto. La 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 la. Ah, che bel vivere, che bel piacere, per un barbiere di qualità, di qualità. Bravo, figlio, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità. La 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 la. Largo cercato nella città, largo. La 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 la. Presto, bottega che la magia, presto. La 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 la. Ah, che bel vivere, che bel piacere, per un barbiere di qualità, di qualità. Bravo, figlio, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità. La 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 la. Largo cercato nella città, largo. La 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 la. Kaixo, orain, hirugarren partida da. Lehenengo partidan Markel tira irabazi du, bigarren partidan Pardo. Eta orain, hirugarren partidan tirada hasiko da pieza zuriekin eta Pardo beltzekin. Espero dugu honena irabaztea. Lehenengo partidan Markel tira irabazi du, bigarren partidan Pardo. Eta orain, Tú lo sabes explicar bien. Partida Stop. Zer sartu egin duzu. Txarto, atxeran. Hasi grazioa edo? Ona? Zer egiten duzue? Txarto, atxeran. Beltxak multuko dira. Mira, beltxak multzen da. Partidu honetan, tablaz egiten badute, eukiko dute bakoitzak paper bat, eta bakoitzak aukeratuko du
zenbat denbora nahi duen, eta geratzen badira berriro taulaz, aukeratzen duena denbora gutxiago irabaziko du. Oso ondo Walit. Aukeratu duen denbora gutxiago irabaziko du. Nabaritzen da 3. partida dela eta biok super urduri daude. Irabazten duena finala, sari bat emango diogu. Markelek jake egin du. Biok super ondo jolasten dute. Markelek jake egin du. A mí no me llama.
Unasek jake egin du. Gogoratu, partida hau irabazten duena finalera joango da. Eta Julenen kontra jolastuko du. Arbitratzen ari dena partidu hau Julen da. Markelek jake egin du. Eta orain Unas jake egin du. Gogoratu behar diozue, sakara jolasteko isiltasuna berdela. Bestela, jolasten dutenok ez dira kontzentratzen. Unasek jake egin du. Jolastuko dute 3. eta 4. postua. Markelek jake egin du. Berriro jake. No jolastuta
Orain Pardo, logikamente ezin du jake mate egin, bakarrik erre bat duelako. Eta tirado egiten badu kagada bat, igual tablaz izango da, baina bestela, Markel tirado irabaziko du. Orain Markel jake egin du. Ondo jolastuta. Orain Markel tirado irabazi du. Bai, Pardo, pues... Pardo ez zuen nahi gehiago jolastu eta Markelek irabazi du. Bai. Orain Markel tirado finalan dago eta Julenen kontra jolastuko dute. Izango dira bi anaiak finalean, eta finala intensa bat izango da. Agur, eskerrik asko, egotagaitik eta agur.